Next up. Jarraian, online ditugu konektatuta Bartzelonatik mar, Bitmetrix startupetik, eta Jon, Jon, atzo hemen zengur, hemen egon zengurekin platoan, eta gaur online dago. Berak, tubo reunidos egiten du lan. Mar, bon dia, nahi duzunean, zurea daitza. Egun hon, Bitmetrix espezializatuta dago ikuspen prozesuetan ikuskapen bizuala komentatuko du uos reunidoseko bazkide korporatiboak eta take and place konponbideak dira kasu honetan. Denoak esagutzen ditugu horrelako iruzkinak ala atasen erdia baino gehiago automatizatuta egongo dira 2008a bosterako. Eta badakigu automatizazioa oso garrantzitsua izan dela fabrikatzai Baina hori historioaren parte bat baino ez da batzuetan ikusten dugu automatizazioak kontrol baldin txedenpean lan egiten duela, baina realitatea erabat desberdina da. Objektuak soriz jartzen dira, edo, edo zein posiziotan, opakuak izan daitezke, distiratuak izan daitezke, edo soantxekoak izan daitezke, baina pieza guztiak desberdinak dira. Beraz, oso garrantzitsua da giza begia eta dimen artifiziala koordinatzea. Horrek esan nahi du gizakiok egiten dugun lanaren euneko berrogei horretan datzala. Lekuak, lekua, ba, gauzak barkatu, leku batetik bestera mugitzea, lanak aurrera egin alizateko. Guk bimetriz, bimetrik zen pik Plus sortu dugu adimen artifizialeko sistema bat da. Eta horren helburua da pik and place horiek egin alizateko. Pik place egin behar du pik Plus horrek. Edo zein produkturekin lan egin dezake dos en posición de la ORI... Eta horrek aukera ematen dizu aplikazioa diseinatzeko bezeroaren txat. Errastasun handiz eta irabaziak lortuz. Eraginkortasuna handitu zeuneko berrogeita marbaino gehiago eta esarpen denborak murriztuz. Kodifikaziorik gabe eta sistemen integraziorik gabe. Eta gainera az dezakezu hardware horren mantentxe lana. Oso pozik ezagutuko ditut zuen enpresen premiak. Eta orain plazera daukat gure bazkide korporatiboa aurkestuko dudalako eta bera prozesu hau azalduko dizue. Aurrera Jon, nahi duzunean zure da itza. Eskerrik asko Mar eta egun on guztioi Jonin Intzaustin naiz eta kudeatzaile teknologikoa naiz tu reunido zen. Orain kalitatea kontrolatzeko proiektu honen inguruan hitz egingo dizuet. Hori gure prozesuetan txertatu nahi genuen erronka, hau zezen, garatu behar genuen ikuskapen konponbide bat, detekzio automatikorako eta katzak zuzentzeko denbora errealean. Eta sistema honekin, eta algoritmoekin, noski, minisegundotan detectat daitezke akatz horiek guztiak, eta konponbide bat, ez du bitmetrixek, eta Hori honetan datza, kokatzen da akatza, identifikatzen da, tratatzen da irudia eta azkenik zailkapena eta visualizazioa egiten da denbora errealean. Proiektua ez da maitu, baina uste dugu laster bukatuko dela eta ziur aski BIMatrixen konponbidearekin eraginkortasuna eta produktibitatea indartuko dira eta zehaztapena hobetuko dugu akatsak detektatzeko eta horri esker bezeroa posago egongo da gure produktuak fidagarriagoak eta hobeak izango direlako. Azkenik, gustatuko litzaidake esatea Bimetrixek oso ondo lan egin duela, oso profesionalak izan direla. Eskerrik asko, Mar, eskerrik asko Jon, eskerrik asko Bioi.